Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saiora. Gaurkoan lehenengo Elena Etxalar izango dugu hemen gurekin. Bera, egoera berri honetara moldatu behar izan den autonomoa da. Eta gero, Mikel Uarte Larraungo alkatea ere etorriko da egin nahi duten gas bidearen inguruan hitz egitera. Orain, has gaitezen saioarekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusia Tuterako Ubesako makroagerraldia da 175 langilek plantillaren laurdenak positibo eman baitu. Gainera, ikasgeletarako itzuleran 6 urtetik gorakoek maskarak erabili beharko dituztela jakinarazten du eta temperatura egunero hartuko zaiela. Bestalde, parlamentuak 57 urtetik gorako irakasleei eskola orduak murriztea onartu duela ere nabarmentzen du gaurko Notiziasek azalean. Gaia aldatuz, Txantreako herritarren artean alarma jasotzen du azalak, zuhaitzak botatzeagatik. Horretaz gain, kiroletan, alde batetik, Granadak Unai Etxebarria bota duela azpimarratzen du, Altsasuko gazteei babesa erakusteagatik. Eta bestetik, zaletuen kiroletarako atzerapen berria iragarri dutela ere aipatzen du. Bukatzeko, kulturarloan flamenko on fireretaz aritzen da. Diario de Navarrara pasa gaitezen. Titularrak foru gobernuak ikasle eta irakasle taldeei COVID probak egin beharko dizkiela dio. Argazkiaren bidez, Herriberako alerta azpimarratzen du, 175 positibo izan baitira Tuterako Ubesan. Gainera, Nafarroak ikasgeletako maskararen erabilera 6 urtetara aurreratu duela ere nabarmentzen du egunkari honek. Gaiarekin lotuta, foru gobernuan, hezkuntzak gero abairen eta PSN-ren artean eten bat ireki duela aipatzen du. Eta azkenik, futbolean, Perea, 3 milioi euroan Leganesi saldua izan dela jasotzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak, kasuen errekorra 1017 positiborekin eta enpresa batean erregistratutako lehenengo agerraldi masiboa azpimarratzen ditu. Argazkiaren bidez aldiz, milizia zuriek Wisconsinen indarkeria piztu dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, ikasturte osoan irekita egonen diren ikastetxeetan 6 urtetik gorakoentzat maskararen erabilera beharrezkoa izango dela aipatzen du. Bestalde, Angeluko baso errearen hegoaldea berriro ireki dela jakinarazten du. Eta amaitzeko, EAJ-PSE akordioan fiskalitatea berrikustea eta estatutu itun berria hitzartu dituztela nabarmentzen du gaurko garak. Berriarekin goaz orain. Titularrak hegoaldean agerraldiak ugariturik 1000 kasu baino gehiago azaldu direla dio. Argazkiaren bidez aldiz EAJ eta PSE berriz elkarrekin daudela nabarmentzen du eta gehiengoan. Gainera, honekin lotuta, ordezkari euskaldunak eskatu dizkietela jasotzen du komunikabide honek gaurko azalean. Bestalde, Leandro Azkue Jaurlaritzako arrantza zuzendariari eskaintzen dio tarte bat gaurko berriak. Eta amaitzeko, futbolari bat Altsasuko gazteen elastiko bat erakutsi zuelako kaleratu dutela jakinarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Ubesako agerraldi erraldoia da, 175 positiborekin, hau da, langileen 125. Gainera, Kirolaren Institutuak kirola egiteko baldintzak aldatu dituela jakinarazten du, agerraldien ondorioz. Eta azkenik, eskoletarako neurri nagusien artean, derrigorrezko maskara, segurtasun tartea eta higienean nabarmentzen ditu. Udalerrietako albisteekin goaz orain. Atarrabian, Hilarion Eslaba Musika Eskolan urrengo ikasturterako matrikulatzeko epea urrengo astean abuztuaren 31-tik irailaren 2 arte izanen da, 012 telefonoaren bitartez. Haurrentzako, helduentzako zein kontserbatoriorako prestatu nahi dutenentzako klaseak eskaintzen dira, eta talde desberdinak daude, baita euskarazkoak ere. Horretaz gain, COVID-19aren krisia dela eta merkatariei, zerbitzuei eta ostalaritzari laguntzak emateko deialdia zabaldu du udalak. Eskabideak aurkezteko epea irailaren 30 arte egonen da zabalik,
eta oinarriak eta beharrezko informazio guztia udal webgunean kontsulta daiteke. Bestalde, gaur Demode en Concierto ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da, eta igandean gaueko 10:00 udaletxe plazako karpan Parasitos filma proiektatuko da 16 urtetik gorakoentzat. Bukatzeko, Iruñeko udalak lankidetza hitzarmen bat sinatu du Nafarroako gobernuarekin eta enpresen eta berrikuntzaren Europako zentroarekin, ekintzaileei eta merkatariei laguntzeko. 140.000 euroko ekarpenarekin udalak bermatuko du laguntza eta prestakuntza programak martxan jarriko direla, negozio ideia berriak sortzea zein tokiko merkataritzari lagundu eta hori indartzea sustatzeko helburuz, ikusirik egoera zaila bizitzen ari direla, pandemiak ekarritako ondorioengatik. Bermatzen da halaber zeinek arreta emanen duela hiriko erdigunean, eta eskuragarri izanen dela zentro horrek duen enpresa berritzaileen mintegia. Iruñeko udalarekin sinatutako lankidetza hitzarmenari esker, zeinek ekintzaileendako zerbitzua emanen du Iruñeko erdialdean, Noaingo egoitza nagusian martxan duen horren osagarri. Horretaz gain, konpromisoa hartu du zerbitzua eta arreta emateko udaletik bertara bideratutako ekintzaileei. Zeinek beste konpromiso bat ere hartu du, hau da, enpresa berritzaileen mintegiaren instalazioetan hartuko ditu ekintzailetza berritzailearen proiektuak, honako alorauetan: Smart Cityak, ekonomia zirkularra, berrikuntza soziala eta sormen eta kultur industriak. Azken horiek, Mas Pamplona Iruña gehiago programaren baitan aukeraturikoak dira, helburu duena ekintzailetza ekonomiko eta soziala zein negozio eredu berritzaileak sustatzea. Horietaz gain, hitzarmenak jasotzen du baita ere 2 programa gauzatzea, hala ekintzaileei nola dagoeneko badagoen merkataritzari laguntzeko. Lehenbizikoak, Iruña ekintzaile helburu du negozio ideiez jabetu eta horiek garatu nahi dituzten pertsonei laguntza eta babesa ematea, eta bereziki babestuko dira COVID-19ak eragindako egoera honen arazoak konpontzen laguntzera bideratutako ekimenak. Eta ere, antzeman daitezkeen balizko aukerei erantzutekoak ere. Martxan jarriko da halaber, Pentsatu eta Ekin programa, Iruñean den merkataritzari laguntzeko. Honek, xede du sektore horri laguntzea eta indartzea. Pandemiaren ondorioak ekarritako egoeraren ondorioz, sektoreak bizi duen egoera zailean. Horretarako, prestakuntza emanen da, merkataritza negozioak biziraundezan laguntzeko, eta udalaren bideotekari laguntza aldera dokumentazioa emanen zaio. Pasa gaitezen orain gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, temperaturaren jaitsiera emango da, hodei ugari eta euria. Eguna lainopean hasiko dugu eta euri kontuekin. Euria batez ere ipar isurialdean egingo du. Arratsaldean frontea pasatutakoan baliteke atertzera egitea, bereziki hegoaldean. Ipar mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da eta temperatura asko jaitsiko da, batez ere barnealdean. Maximoak 20 gradu ingurukoak izango dira, eta temperatura minimoak azken orduetan neurtuko dira. Bihar, larunbatean, zaparradak, giro freskoa eta haizea izango ditugu, batez ere ipar isurialdean. Abuztuko azken asteburuan, udazkenean ohikoagoa den giroa izango dugu. Zaparradak itsasotik ia etengabe sartuko dira, eta ez da baztertzen tarteka trumoi ekaitzak izatea eta txingorra egitea. Nafarroa hegoaldean ia ez du euririk egingo, baina han ziertzoaren indarra nabarituko dute. Ipar mendebaldeko haizea zakari ibiliko da eta temperatura maximoak 20 gradutik behera geratuko dira. Eta bukatzeko, igandean zaparradekin jarraituko dugu, nahiz eta larunbatean bezain mardulak eta ugariak ez izan. Berriro ere, euri gehien kantauri isurialdean pilatuko da, bereziki kostaldean, non egunaren lehen partean zaparrada trumoitsuak bota ditzakeen. Arratsaldeak aurrera egin ahala, zaparradak tartekatuagoak izango dira, eta ostarteak zabalduko dira. Euria ipar ekialdera mugatuko da. Nafarroa hegoaldean egoera lasaiagoa izango da, eta tarte eguzkitsuak izango dira. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Joan gaitezen eguneko efemerideekin. 1759ko abuztuaren 28an, Johann Wolfgang von Goethe idazle alemaniarra jaio zen.
Gainera, gaurko egunez ere, 1963an eskubide zibilen aldeko manifestazioa egin zen Washingtonen, eta Martin Luther Kingek I Have a Dream hitzaldia eman zuen. Gainera, gaurko egunez 1965an Satoshi Tajiri bideojoko diseinatzaile japoniarra eta Pokemonen sortzailea jaio zen. Eta bukatzeko, duela 25 urte, 1985ko abuztuaren 28an, Michael Ende alemaniar idazlea hil zen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain, hemen gurekin dugu Elena Etxalar, berak bere negozioa egoera berrira moldatu behar izan du. Kaixo, Elena? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Zuk negozio bat, denda bat duzu Lizarran, ezta? Bai. Eta nola eragin dizu zuri koronavirusaren guztionek? Bueno, pues eragin zuzena eta latzaz, guk bakizu dendetan lan egiten dugu, egiten ditugu 2 temporada urtean, eta justo harrapatu gintuen, justo temporada berriko arropa guztia jaso berria, eta itxi behar izan genuen bilabetez, así que, jo digu zuzen. Eta, denbora guzti horretan, horre ibili gara, buruari bueltak ematen, buruari eragiten edo, eta nola moldatzen alginen, itxi genenean, ez genekien, zenbat denbora egongo ginen hor sartuta, etxe zuloan, eta orduan, hori izaten zute, buruari bueltaka zer egingo genuen, eta orduan pentsatu nuen, ja bazela momentua denda online bat sortzeko, ez? Eta horretan aritu naiz azken hilabete hauetan prestatzen, eta nik uste dut hurrengo astean martxan jarriko dugula. Eta nola egin duzu denda online sortzeko? Zaila izan da? Bueno, nik sare sozialetan dezente lan egiten dut, bai Facebook eta bai Instagramen bitartez zabaltzen ditut nire berriak egunero. Eta, zaila, bai, dena da lana, ez? Bada beste plus bat. Denda txikietan, bakizu, izan behar dugu, erosten duena, finantzetaz edo arduratzen dena, eta orain bada beste, jendearekin egon behar dugu, eta orain beste lan bat da, lantzea, kanpora begira beste modu bat, ez? Eta horrek eskatzen du, referentzia guztiak sartu behar dituzula, eta askoz ere kontrol gehiago eraman behar dela, baina nik uste dut momentu honetan guari gara jendeari eskatzen beharrezko ikusten dugula komertzio txikia bultzatzea, baina badakigu ere nola gabiltzan denok, ez? Denbora gutxi dugula, eta orduan ikusten dut jendeari ere eskaini behar zaiola beste zerbait, eta eskaintzen dioguna da erosotasun pizka bat erosteko momentuan, ez? Osea, nik nire nahia ez da zabaltzea nire denda, igual bai, baina hasierako nahia edo proiektua da hemengo jendeari edo saldu ahal izatea, ez? Nolabait, berari erraztea erosketa prozesua. Baina, niri dena den gustatzen zait dendan egotea eta jendearekin partekatzea eta
Baina, bueno, bada beste zerbitzu bat eskaini behar duguna, bai. Eta laguntzaren bat jaso duzu hau egiteko orduan? Bai, Nafarroko gobernuak laguntzen du TIC programaren barruan, eta, bueno, espero dut, bai, emango digutela subentzioa, bai. Orduan beste negozio txikiak ingurukoak ere animatu dira pixka bat honetara? Batzu bai. Asuntoa da, denda txikietako bataz besteko adina ez da oso bajua. Orduan jende askori harrapatu zaio, bueno, pues, ja gogo gutxirekin, ez? Baina nik uste dut aurrera jarraitu behar baldin badugu, eman behar ditugula olako aurrepausoak, bai. Eta denda ireki zenuenetik, zenolako harrera izan du herritarren artean? Alde horretatik oso pozik nago, bai. Jendeak oso ongi erantzun du, oso ezkerronez esaten dut hau. Jende asko etortzen zen, jendeak ikusi ditu kaleak utzik eta konturatu da zer den hiri bat dendari gabe edo tabernari gabe, edo negoziori gabe. Eta orduan ikustu dut hor hartu duela, edo igual guztiok hartu dugu, horren kontzientzia pizka bat. Eta nik uste dut hori argi eta garbi dago hemen Nafarroan, bai denda bai ostalaritzak, sortzen du aberastasuna handia, ze guk gure atzetik badaude sektore asko guk ere bultzatzen ditugunak, ez? Eta hori guk egiten dugun ekarpen hori ez dut egiten hor goian daudenak edo zentro komerzial batean aurkitzen aldituzun horiek, ez? Horiek ez dituzte hemen bere zergak eta ordaintzen, eta gu bai. Nik uste dut jende asko horretaz konturatu dela, ez? Eta igual horretarako ondo etorri zaigu, nik beti esaten dut, ez? Inbertitzen dugun euro bakoitzak, bada nolabait erabaki politiko bat, ze zu erabakitzen edo bultzatzen ari zara, ez dakit, gizarte mota bat, ez? Orduan nik uste dut pentsatu behar dugula ongi zer bultzatzen dugun eta zer ez, bai. Eta nun gastatzen dugun didura, entzun dugu egun hauetan, ez? Mendik atera behar baldin badugu, atera behar dugu guztion artean. Guztiok gara beharrezkoak, denok egiten dugu gure aportazioa, eta ojala denok aukera izatea aurrera egiteko eta hau guztion artea bultzaltzeko, ez? Eta neurri berezien bat hartu behar izan duzu? Garbiketa... Dendan, bai, klaro. Aforoa, gure dendan nahiko handia da, orduan aforo aldetik, uste du da 10 pertsonetako aforoa dugula, baina arropa erabiltzen den bakoitzean, vaporeta batekin ematen diogu, eta gero probalekuak ere garbitzen dugu erabiltzen den bakoitzean. Zike lana handitu egin zaigu, baina lan egin nahi dugu, beraz ja hori pasadaia bigarren plano batetara, baina ja ohitu gara. Hasiera batean dena zen beldurra eta ezukitu eta hortu gela, eta baina konturatzen gara neurri horiekin dena segurua dela, eta egia Lizarran gainera oso intzidentzia gutxi izan du pandemiak, hasi que ongi, bai. Eta horretaz gain, hemen ekarri diguzun kartel hau ere, ez? Bai. Beste familia enpresa batean edo... Bai, nik ez dut gure familian badugula genetikoki edo bagaudela autonomo izateko jaioak edo. Bagara kuadrilla bat, eta lehengusinen artean gehiena gara autonomak. Eta, proiektu hau nire izparena da. Gure denda ditzen da, nire izena du, Elena Etxalar, eta hau da Etxalar Marketing y Publicidad. Eta gure izpari gauza berak hartatu zaio, berak egiten zuen lan marketing arloan, berak zituen erakustokiak hori turismoari begira, hoteletan, jatetxetan, landaetxeetan, museoetan, turismo dagoen leku guztietan, por supuesto, turismo bulegoetan, zituen erakustokiak eta hor jartzen zituen diptikoak eta holako Nafarroa eta Gipuzkoako enpresak baita iparraldeko batzu ere ematen zizkioten bere folletoak eta bere publizitatea eta bere ardura zen jartzea horietan eta jendea edonora joaten zarela hartzen, behira, hemen daukagu bazkaltzeko, hemen daukagu lo egiteko, hemen daukagu bizita guiatu bat, leku bakoitzean, zegoen zonalde hori zegokiona, ez? Baina, orain ezin denez paperrarik edo ukitu,
egun batetik bestera esan zioten bere inbertsio guztiak ez zuela ezertako balio. Oraindik ordaintzen ari den inbertsio bat, ez? Badaramate 5 urte uste dut, eta hori harrapatu ditu, badukak kliente kartera bat nahiko majua, baina hor, gelditu, berrasmatu behar izan dute, eta orduan egin dutena izan da, gu bezala, zera virtualean, mundu virtualean sartu, ez? Orduan egingo dutena izango da zutabe bat jarri, hor QR batekin, eta QR horrek emango du lehen paperretan ematen zen informazioa. Eta, honek duen abantaila da, jende gehiago sartzen aldela hor, orduan jende gehiago dagoen momentuan, kostoa ere murrizten aldela pizka bat, ez? Eta, zira batean, txan zen plof, egon ginen familia osoa, zer gertatu behar den honekin, baina, ikusten dugu jendea ere ondo ikusi duela proiektua, nik uste dute gaina hartu dituela bi profesional nahiko onak aurrera eramateko, eta, berak erakustoki horiek zituen tokian, jendea oso pozik zegoen. Orduan, abantaila hori ere izan du, denek esan diote baietz, hartuko direla proiektuan, eta hori da bestelako gure adinarekin, berak esaten duen bezala, nire adinekoa da, Marian, eta esaten duen gure adinarekin, hori, nolabait, hasi behar izan dugula berriro, ez? Gure burua orain berrasmatu, hori da. Orduan, egoerak pixka bat behartu zaituzte, ez, digitalizatzera? Bai, esan dizudan bezala, ni hori konfinamendu bitartean egon naiz hor bueltaka, bazen, ni banekien noizbait egin beharko nukela hori zela etorkizuna, baina horrek eskatzen du lan pilo bat. Orduan ari nintzen atzeratzen, baina, konfinamenduan erabaki nuen, de hecho, hasi nintzen zera saltzen, Facebook bitartean eta saltzen, eta nire kasuan, hori baina Marianek ez zuen espero, gainean enteratu zen, justo atera, baina 2 astelehenago. Orduan mugitu behar izan du dena tita batean, egin dituzte zutabeak, eta harrera hona izan dute, esan dizudala lehen, bere bezeroak posi zeuden aurreko zera funtzionamenduarekin, eta orduan, gainea, momentu honetan nik uste dut badela momentua bertako jendearekin lan egiteko, eta bertakoa bultzatzeko, ez? Orduan, hemen inguruan mugitu behar dugun honetan, oso ongi datorkie beraiei ere hor egotea, ez? Erakustoki horretan agertzen zirenean nabaritu zuten jende gehiago hurbiltzen zitzaiela, eta zutabe honen bitartez ere ikusten zuten aukera, eta egia da jendeak berehala onartu duela totena, eta totena deitzen diote beraiek zera hori, zutabe horri, eta bai, ari da. Orain egin behar duten lan guztia, lehen diptikoetan eta agertzen zen informazioa, orain digitalizatu behar dute. Eta horretan ari dira, bai. Eta zutabeetaz gain web-orrian ere jarriko dute? Claro, web-orrian, eta bere web-orri horretan agertuko dira bere bezero guztien web-orriak. Guztia lotuta? Hori da, egongo da dena lotuta, bai. Hasiera batean, bastanen baldin bazaude, igual aurkituko duzu lehenengo bastango zerak, jarduerak edo informazioa, nun jan, nun bazkaldu, nun lo, nun bizita gidatuak, zer dagoen ikusteko, baina gero sartzen zara ere, Nafarro osoko zerean, Gipuzkoan, Iparralden, eta bazuten ere asmoa Araban, Riojan ere bazuten hor buruan, baina igual orain nintzaron beharko du pizka bai. Eta orduan webgunean ez, Atrapa el Norte da? Atrapa el Norte, bai, zaila izan zen zera aukeratzea, hartu nahi zuten guztia. Bai, Errioza, Nafarroko Erriberatik gora, orduan zer identifikatzen du lurralde guzti hauek edo zer hartzen du kontutan, ez? Eta, el norte, horrela jarri zuten azkenean, bai, Atrapa el Norte, bai. Bai hemengo jendearen zat eta bai kanpoko? Kanpoko, hori da, bai, hori, edo zein toki, esaten dizudan bezala, badaude 150 puntutan edo banatuta, orduan, puntoietara joaten den guztiak, behiratzen aldu zer dagoen
iparralde zonalde honetan, ez? Orduan pixkat egoera txarretik, ez? Atera duzu Bai. zerbait positiboa edo zailatzen. Bueno, pues bai. Zailetik ikusi dugu gai garela berrasmatzeko gure burua, ez? Batzutan ez pentsa, harrapatu gaitu ja, nik 56 urte ditu, eta bera 55, eta zato, ostras, adin honekin berriro, berrasmatu behar izatea. Egia da, autonomoa zarenean, beti egon behar duzula, pensatzen, nola aldatu, nola joan aurrera, nola hobetu, ez? Baina, bueno, orain honetan harrapatu gaitu bete-betean. Bai. Así que, bueno. Eta etorkizunari begira, zenolako ikuspuntua duzu? Bueno, pues autonomo izateko izan behar duzu pizkat baikorra. Bestela, pues hori ezen nuke zer egingo, ez? Bueno, pues espero dugu, pues eman ditugun pauso hauekin, pues egiten aldugu aurrera, ez? Aber egoera joaten den normaltzen edo. Eta, bueno, a ber, eta nik esaten dizudana, nik uste dut bultzatu behar dugula bertakoa, nik buelta asko eman diot horri, eta bertan badugu gauza asko, eta ondo bizi nahi baldin badugu, bultzatu behar dugu bertakoa, kanpokoa bultzatu baino lehenago, edo kanpokoi jana eman baino lehen, ez? Orduan, bueno, pues a ber, nik uste dut, jende gehiena konturatu den honetaz, eta egiten aldugun aurrera, bai. Ez dakit ja bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenukeen, ala zerbait esateko aprobetxatu? Pues dakit, a ber, zer esango nuke, zer? Ia, hori erretaz hitz egin dut, Marian. Bueno, pues bukatzeko esango nuke konsumitzaile garen neurrian, pues badugula zer esan, eta ardura, eraikitzen ari den gizarte mota, ze gizarte mota eraiki nahi dugun, eraikuntza horretan badugula zer esan. Eta, bueno, hori alde batetik, eta beste aldetik, pues, igual animoak ere gure zerea berean dauden autonomoei, ez? Aurrera egin behar dugula, eta berrasmatu behar dugula modu batez edo bestez, eta, bueno, nik hori animoarekin bukatuko nuke, bai, animo mezu batekin, nola baitez, bai. Hartuta, ez? Hori da, bai. Eta gaina, batzutan egoera hauek ematen dizute aukera ikusteko baituzula gaitasun batzu hor, igual deskubritu gabeak, eta, bueno, konekin behartuta, konturatzen gara, uste duguna, baino gehiago balio dugula edo aldugula, ez? Orduan, bueno, egoera honetatik hori ere ikasi dugu. Mila esker, ona etortzeagatik. Zuei. Eta espero dugu ongi joan dadila guztia. Espero dezagun guztiontzat. Bueno, eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain Mikel Ugarte dugu hemen gurekin platoan, bera Larraungo alkatea da, eta Irurtzun eta Lekunberri artean egin nahi duten gas odiari buruz hitz egitera dator. Kaixo, Mikel. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Zer gertatzen da proiektu honekin? Bueno, proiektu ja 2017tik heldu den proiektu bat da. Hasieran aurre ikusten zituen hiru trazado. Bat izanen litzike Leitzetik, beste bat izanen litzike Irurzundik, eta momentu honetan indarra gehien hartu duna, eta ja nahiko aurreatuta dauna,
hor Arakildik ikasten da, Etxeberri ingurutik ikasten da. Eta hiru urte hauetan nola zeian da gertatzen? Bai, esan behar da, gu aurreko legealdin Larraungo udalan agintetik kanpo gino dela eta pixkat gelditu zaigula nahiko, jatu zaigun informazioa nahiko eskasi izan duzela. Baina oan ikusten pixkat informazioa 2017 ja izan duzien elkarrizketa batzuk eta aurre ikusten zen orduan berritu zen, esan behar da, Iribastik Irurzune ure etortzen dela, Erzila Larraun iturburutik, eta hango odie berritu behar zela eta ikusi zen gasa kombinatu zitikela gasan ekarrera emanera horrekin, ez? Eta orduan izan duzien kontaktu batzuk, faktible ematen zuntzela zanja berdina aprobetxatuz eta trazado bidea berdina aprobetxatuz handik kombinatzea eta hori gauz efizientena, obra batekin bi gauz. Nahiko aurrea joan zen ikusten denez, Nafarro gobernu de bere oniritzie eman omentzun, baina gero gauzoi hor gelitu zen. Gero proiektu aurkeztu zen eta hasi zen alegazioekin, izan duzien hor alegazio batzuk, eta alegazio hoitan esaten zen trazado naturalena beste bi hoik zela, aprobetxatuz dauden azpiegitura batzuk. Zengatik esan behar da, bai Leitzetik eta bai Irurzundik azpiegitura egon badaude autobia, tren zerbaten ibilbidea, plazaolan ibilbidea, eta dena sortzen zaigu naturalena hortik etortzea dela, ez? Claro, ez da oso ongi argudiatuta, baina enpresa energia eta baztertzuzun aukera hau biabilidade faltangatik. Ez du zehazten biabilidade hori zer den, ekonomikoa den edo teknikoa den. Sartu ziren alegazioak, baina alegazio guztiri ezezko eman zegin eta landu zen proiektu hau. Proiektu honetan barnen izan duzen alegazio txiki batzuk bai bide hortan, araxego, honexego, hor bai nahiko malgu izan duzela. Baina, ondela 2 hilabetea, ekainen 16-en, ja Nafarro gobernu eman zion bere oniritzia. Orduan gu alegazioan epea bukatuta zauden, eta etzen beste gelditzen elegite bat sartzea, kontentzioso administratiboan. Azartu ginen gaian, nahiko gauz gogorra da, ez? Nafarro gobernun kontra jotzea elegite baten bidez, baina Arakil eta Larraun ikusten ginen aukera bakarra zela, eta baina ikusten ginen ez aukera bakarra, aukera bat zaudela. Zengatik, hasi ginen ja tekniko batekin proiektua eta aztertzen da, eta hartu ginen, nahiz eta gu teknikoa ez da, baina oso agerikoa da, proiektu hori oso gainetik inda daula. Ez du kontutan hartzen inguru karstiko bat denik, ematen do dela proiektu aluso bat ez, baina hori karstikoa da, zek bat harrapatzen du, zona de interes komunitario, aralarko zek harrapatzen du, zek ematen du justo hortako dela, suposatzen dela, babestu beharreko leku bat eta hurbiltzen da zek batea, zeharkatzen du zek eta berri esaten da, oide ematen du. Eta proiektua falta du estudio topografiko bat, jakinda inguru karstiko ezagutzen dugunak, badakigu oso irregularra dela, eta dena dolinaz, lezez, kobaz, itxurriz beteta daula, eta hor behar du estudio topografiko bat, geologiko bat, gero estudio topografiko ez dau, buzten du pixkoa obran aukeratzeko bide honena. Gero bai kontutan hartu behar da,
leku oso, azkeneko milaka urtean oso humanizatu dela, eta hor badaude dolmena, dolmen pil badau, dolmenetatik oso hurbil pasatzen da. Eta kakoa da, hor azkenen, enpresa handiok, normal demezala, diru haintzen du ez, eta ikusten da rehabilitazioa, restaurazioa ez du kontutan hartzen. Eta hor obra berez, seguraski oso gaizki izanen da, zen atitena arroka da, eta oso eremu, oso urruti dago karreteratatik, eta oso obra inkomodo izanen da. Baina, restaurazioa, garestina restaurazioa nolitzik. Gauz bat da, nola bat tuat pasazte handik, baina beste gauz bat da, tuat pasa eta lehen bezala uztea. Eta horreztu diru partidaik jartzen hortarako. Eta, klaro, hor benetan komplikatuena da, lehen bezala ez daiteke utzi, baina antzeko gutxinez ez, eta hori ez du kontutan hartzen. Eta hor ikusten dugu, lehenbiziko muturretik ez lukela horti pasa behar, eta ez pasatzeko indargune bat da, hori saiatu behar dela lehen bezala uzten, eta ez du aurre ikusten. Eta horre sekuloko kosto ekonomikoa izanen luke. Aldiz beste bideak, beste bide alternatiboak, ja eremu, azpiegituraz betetako eremu batzut, daude autobiak, karreterak, eta hor ikusten dugu horti bai erresago dela. Hor da obra normal bat, karretera bat tipasatzen malen maza, jartzen duzu lehen bezala, baina ez duzu arbolik botatzen, zoaz erabat leku ikututako lekutik. Gode bai esan behar da, esan daiteke, baina pasatzen da, jende asko pasatzen da, baina herri horitatik pasatzen da, gutxinez gasa emanen di herri hori, herri hori ez di gasa ikusten denez, gasa etortzen da, baina behar du zentra, behar du leku bat, nun gasoi jartzen den ja beste presio baten edo batxeta edo letakota emateko. Herri horitatik pasatzen da gasa, baina ez die gasek aportatzen. Horren bakarrik Lekunberrira... Bai, Lekunberri, printzipioz Lekunberriko poligono batea. Eta hor dago ez, gu printzipioz ez du ikusten azpiegitura horren kontra ez gaude, gu larraundarrasko poligono horrei esker du bere soldata. Eta gu ikusten du, momentu honetan gasa badau, gasa badau, baina oan kamionetan etortzen da gasa. Eta ikusten denez, beste odia etortzen den gasa merkego dela. Ala behar badu, gu horrenkin ez gaude asarre. Gu asarre gaude aukeratutako trazadokin eta saiatua beraiekin hitz egiten, jarrera ona da, momentuz izan behar bilera batzuk, jarrera bai gure aldetik eta bai bere aldetik jarrera ona da, hori izan behar da. Guain arte, igual oso urruti modua izan du da, aber pasatzen den, hurbildu gara eta ematen du izaiteko aukera badaudela, nahiz eta elegite batean. Eta gu eskatzen duguna da, rekonsideratzea eta aukeratzea beste ibilbide bat kalte gutxio inenduna. Ibilbide hori mantentzen badute, ze ondorio izango ditu herritarrentzat? Izango du ondorioren bat? Herritarrentzat, ez dakit, herritarrentzat gu herri hoitan biziga eta guretzat hori da gure paisaje, hori da gure goizetan jeki eta hori ikusten du. Hori da, hemen eremu urbanoetan badaude parkeak, badaude beste, baina ue da gurea, eta han marra bat itea, gure pagadia ezti, gure menditan marra bat itea betiko hor, hori horre, impacto ikaragarria bisuala, eta gehortik aurrea, horko, hor esan behar da, hori oso leku komplikatu da, dena karstikoa da, eta oso ongi
definitu da, zer den gu pagadi izaten du, sakanaldea pagadi eta ja nahasten da, oso interesantea da, nahasten da aristikin, badaude astigarrak, oso baso interesgarri da. Eta oso ekilibrioa lortu da zehar leku karstiko baten, oso lur gutxiko leku baten, sekuleko basoa oiana dago ez. Eta hor marra bat iken da, hoi inoiz ez da bere honeta etorriko. Eta hoi betiko galdu izan da. Eta gero impacto visuala izugarri. Eta Nafarro gobernu aurreikusten du, hor desagertzen den zuhaitzak beste noa batxe pasatzea baino. Ez da, beste nun batxe hori ez da, beste nun batxe hori dau, badie larratzak edo azinda ibiltzeko leku, ehuntzek belarrata hango nekazarik edo abetzainek ibiltzeko, han ekilibrioa badau, ez zakezu pagadi puske bat edo ezti puske bat beste leku bate pasa. Hor behar du. Eta esan behar da, inguru hortan badaude infrastruktura batzuk, badaude karretera bat, karretera behar da herrik komunikatzeko, ez? Pentsatzen du, ez lukela joan behar mendiki, joan beharko lukela, hortik joan behar badude, joan beharko lukela karreteretatik edo ikututako lekutatik, ez leku berri batetik. Eta herritarrek ere horrela pentsatzen dute, hori da ideia nagusitzen dena? Bai, nahiko astakeri iruditzen zaigu denai marra bat egitea eta hortik pasatzea. Eta gainera, siniste ezin egiten zaigu ezagututa uen nola den dena arrokaz malkorra da dena. Eta malkorren zulatzea metrota erdi ikuspegi ekonomiko batetik erraro egiten zaigu, ezagutzen duan ze kostatzen den zulo bat egitea. Ez da lurre malkorra da dena. Eta nola inditiken, nola berrestatu ditiken, eta gero denak badak ze komplikatu dena lezez beteta. Eta gero zenbi gauze egiteko, dolinak adibidez ikutu ezinete, ezin zu etxe bat ikeko, dolina balema da, ez daiteke ikutu. Eta hor, ez jo hartzen, haintzetan marra bat iken da, eta venga, dolina. Sentsazioa da pixka bat egin dutela, tokia ezagutu gabe ez, marra da? Bai, sentsazio oso hori da. Eta ja, hori da pixka bat, nintzen dena, herritar bezala ez, baina ja, gu hasi ginen lanen tekniko batekin, eta tekniko ikusten du utxunea handi daudela proiektuetan. Proiektu inda daula oso modu harinen, ez? Norbait ikusi du hor marra bat, ikusi du topografian alde-aldeko eta hortik lantzatu du, ez? Baina ez du sakon aztertu, sakon aztertu balu, automatikamente eskatu beharko luke estudio geologiko bat, ikusteko pixko bat hor... Egingarria den. Eta noiz dute asmoa hau egiteko, badakizu? Ez dakit, baina izaizkiu pixko bat presionatzen, asmoa da lehen bailen hastekoa. Ja, udaletan egin da obran baimenen eskaera, hortan ikusten du, utxune asko daudela, dokumentazio asko falta zaigu, baina ikusten da hasierako proiektua eta gero alegazioan ondoren modifikazioak ez daude sartuta hor, eta restaurazioa ez dago. Eta obra guzti behar du bere restaurazioa, eta hori ez dago, eta hortan gaude. Orduan orain zeintzuk dira hurrengo pausoak edo? Bueno, oain gu sartu du elegitea, oain elegite hori defendatu inber dugu, eta esan behar da, gu positiboan sartu du, ez goaz, gu positiboan, eta jarri du tekniko bat lanean, sekuleko lan iken nahi da, buru belarri ari da lanean, ja txosten potente bat dauki esku artean, irudiz, argazkiz, planoz, eta pixko bat, hornituta, eta gaina positiboan, zengatik beste alternatibak modu berdinen, ez? Gaina geratutako tekniko oso ongi ezautzen du ingurua, oso ongi, eta egin nahi den lana da
oso zehatza, puntuz puntu, ez? Nundik joan beharko luken, o nundik harrapatuko luken, ze oztopok harrapatuko lituzken, o nola salbatu oztopoik. Gu positiboa nahi lanen, eta gure argudioa hori izan behar du, modu positiboan, beste azpiegiturei beste leku batea. Orduan uste duzu posible izango dela, ez? Beste bide batetatik jartzea. Hombre, gu daukion informazioan arabera ematen du oso logikoa izan dela beste nabait ematea, ez? Oso lehen esan duten bezala, proiektu hori gautzatzea gaina oso komplikatu ikusten da. Ematen du hori indela, pixko bat indela, eta gero saiatuko dela obran nola bat, momentu batean proiektu beha de hola inda dago, pixko bat ematen du aukera improvisaziora, ez? Esaten du momentu batean, que sobre el terreno aukeratu beharko dela bide bat edo bestea. Orduan ikusi beharko da, ez? Ez, baina trazado hortan, metro batzuk arago, o metro batzuk honeago, baina trazado hori zehazten du. Gustatzen du, ez trazado hori, beste trazado batzuk daude hor aztertzeko, bat etorriko litzike Leitzetik, eta beste etorriko litzike Irurzundik. Eta, hori gaina alegazioetan da, ez da, iaia argudiatu zengatik ez, jartzen du, el único viable hori dela. Baina ez du argudiatzen, argudio, bai, argudiatzen du momentu baten, behar laneako behar dutela 8 metroko espazio bat, eta ez dut uste egie denik, zengatik Lekunberrin alegazion bitartez gaina, Lekunberriko trazadoa kilometro eta piko da, eta hor, printzipioz aurre ikusten zen, eguntze batutatik joatea, eta alegazio izan duzien, partikularrak alegatu zuten, da pasatzen bide batea, eta bide horrek 3 metro ditu. Eta bide horrek gaina 3 metro, eta badau tubo bat. Oseak, esan nahi dut, argudio erabiltzen du, baina argudio ez du baleo. Orduan, orain tokatzen dena da itxarotea, ez? Ez, itxarotea. Asteartean badu bilera bat, elegite hau gu aiga prestatzen, ez, itxarotea, ez da hau... Lanean topera orduan. Eta gaina, pixkoat, atea da komunikabideetan, eta sortu doalako kezka bat, jende. Claro, egizateko oso modu, iaia ez da ipatu ez, inor getzakin ez zuen honen berri, eta horrek ematen zuen, han go herritarran arten da, egiten egin da hori, eta ez dakit, ez badu inor galazten egin da. Eta oan jende asko, pixkoat, unotan aztoratu edo, baina hori hola da, eta hori oso aurreatuta da, Nafarroko gobernu oso modu harinen baiezko eman dio, eta guitokatzen zaio, azkeneko, ez zaizki esaten jode, oso behandu epetan gaude, gu alegazio sartu zen bere garaie, haiketzien onartu, bat zegoan on aukera bat elegite batena, azken aukera, baina denboz, administrazioak ematen txun epetan gaude. Ez dakit ja bukatzeko zerbait gehiago aipatu nahi duzun edo mezuren bat bidale? Mezue da, pixkoat, bai Netgia Energiari, bai Nasu Bisari eta bai Nafarro Gobernuari berri ikusteko hau, eta ikusteko 2020 urtean gaudela, badakigula naturak eta ze garrantzi edun, eta ez daitekela bakarrik baloratu ikuspegi ekonomikoa, natura sekuleko indarra dula, eta modu prekarioan, baina herritar batzuk, oan jo herri horietan biziga, azpiegituraz oso eskaz, baina gure apustu da herri horietan bizitzea, eta gure herri horietan daukiun fuerte bat natura da, ez? Eta hoi zaindu nahi du, ez? Beste
nahiko modu isilen gaude, sekuleko arrakala dago momentu honetan, Astiz, Oderiz, hor pasatzen da Astiz, Oderiz, Madoz, Etxeberri, Alli herrioitan azpiegituraz oso eskas gaude, onjotzaio fibra optiko etorri, garraio publiko ez daukiu, deus, baina gura pustu da herrioitan bizitzea, eta mesedez, gutxinez, olako astakerik gurritan ez diteko, ez? Badaude leku sakrifikatu daudena, eta han hori pasatzea ez du inungo kaltek egiten, eta beste leku batzu badaude, gure, ez bakarrik gure hor bizikanarentzat, gure herritarrentzat, nafarrantzat, Euskal Herriko jendea, o kanpotik etortzen den jendea, paraje zoragarritan, ez da, gaizki da guk esatea, baina realidade da, paraje zoragarri baten biziga, eta mantendu behar da. Ez dakit, gaina gaur egun ematen duia barneratu eta dugula deno. Itxurek ala itzen dugu, ez? Da banda modu bat eakusteko ez ditizkela olako astakerik ikuspegi ekonomiko batetik bakarrik ikusita. Eta gaina ikuspegi ekonomikoi pixkat oinarrituta dau, precisamente hortan, ez? Restaurazio ez eike hortan. Proiektu restaurazioa eta kontutan hartuko balu, seguraski asko segarestigoa izan nintzike, ozina alternatiba baina. Mi esker, Mikel etortzeagatik, gure gana kontatzera. Olako aukera emateagatik, herritarreta aiatzeko. Urrengora arte, ea zer gertatzen den? Bai, etorriko bagio kontatzea, oso ongiatea dela eta, bueno, aio. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Antion Aranbururen Zolatzen naiz kantaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker eta asteburu ona pasa. Zoratzen nau, goizetan duzun umoreak, zoratzen nau, zeurei ezalditako logelak, da zoratzen naiz. Kasurik egiten ez, didazunean, zoratzen nau neuren erbitxuen, desorekak, baita obsesioen errepikapenak. Zoratzen naiz, bilatzen dudana aurkitzen ez dudanean. Zoratzen naiz, hoeko izarek zeure lurrina ez dutenean. Loak hartzen ez nauenian, nirekin ez zaudenean.
aireratu ta lur hartzeak, buruko zorabioak amets gaiztoetan, zure hutsak dakarren erbestea. Zoratzen nau, hoeko izarek zeure lurrina ez dutenean, loak hartzen ez nauenian, nirekin ez zaudenean. Zoratzen naiz, zoratzen naiz. Zoratzen nau, etxeko atea zuk noiz zabalduko ote zain, eta saltzen zain.